sleeping, keep on waking. Is that the woman next to me? Guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep. Ilusioa eta ondo pasatzeko gogoan nagusi dira Rapazank esenako kastinetan. Irakasleen jarraibideak praktikan jarrita, epaimaikideak liluratzeko unea heldu da. Finalistak nortzukote? 89 talde, 11 bizipen eta 2 final. Urduritasuna, ilusioa eta algara nagusi Bilborrok aretoan. Emozioak pilpilean 11. edizioan. Rapazankeko 11. edizioan gabiltza, kastinak egiten buru belarri, egun ezberdinak ditugu, kastin hauek egiteko, eta gaurko honetan, amintxe gabiltza, disiplinak ere ugari, antzerkia, dantza, musika, kantua, deneterik, magia ere tarteko tola barieteak ere badabiltza, eta maialdetik, oso onak. Batzuk batzuk gehiago entxaiatu beharreko hori ere badaude, batzuk gehiago entxaiatu beharko luketenak ere, baina orokorrean maila ona dago eta harri bitxi potoloak ere badaude. Bai. Etorkizun handiko artistak. Batzutan esatu oso ama, zertan nabili, hauei aholkuak ematen. Hori sentitu izan dondik, kasu batzuetan. Baina, bueno, oso divertigarria dau. Bai, nik ezakidana da, guri aholkuak ematen diegunean eta jaramonik egiten badiguten, edo... Nik uste baiet, orokorrean kaso egiten da, be. Batzutan mindu eta guzti, ez? Bai, igartzen zaie. Egi aldatu batean da. Igual, neskak batez ere nago ikusten edo... Eta landabe, eta etorri deran mutilek destako indabe, Bai. Gitxiago izan dira, baina landabe oso... Bai, batzuk, danetarik egon den da, danetarik... Ikus pieza batzuk bai, telan bai. Bueno, ikusiko zuez. Hor da biltzaia, ematen du prest, casting bigarren fase honi ekiteko edo, bertara jongo gara. Gero arte. Let's go.